Los Últimos Románticos da momentu hauetan grabatzen ari garen pelikula, David Pérez Añudoren zuzendaritzapean. Eta, ni nabil Iruneren pertsonaia egiten, protagonistaren papela dela. Eta, nago zoriontsuera bat, pertsonai konplexua da, oso fragila da bera, iraganean galera garrantzitsuak bizizan dituen pertsonaia bada, eta nolabait bere fragilidade edo pekuliartasun hori babesteko, bere egunerokotasuna ritual askoz eraikita dago, ez? Errepikapenaren barruan dago eta horrek segurtasun handia ematen dio berari. Baina egia da, nolabait berak ere kanpokalde hori nahiko hostila somatzen du eta beste aldera nahiko aislatuta dagoen personaje bada, ez? Berak iragana daukan nahiko erromantizatuta, nik uste dut baita dala modu bat non berak bizizan dituen galera horiek apur bat goxatzekoa, eta, berak egiten duen bidai honetan adibidez, besteak beste ikusiko dugu, berak bere buruari nola kontatzizkion gauzak modu batera edo ikuspegi erromantiko hori ere, aldatzen jungo dala eta baimena emango diola bere buruari beste emozio batzuekin konektatzekoa ere, ez? Eta nolabait hor, bera ere den emakumearekin konektatzeko aukera izango du, edo hasiko da beste fase bat, ez? Nolabait. Edo, hori da apur bat bidaiaren rekorridoa izan daitekena zentzu batean. Eta, guztia oso importantea da, bizi dugula olako Irunaren kontekstua postindustriala da erabat, gaur egun dekadentzian dagoen, garai batean bazegoen espiritu industrial, obrero, lankideago bat, gaur egun individualistagoa gara, eta berak ikusten duena da nolabait kontekstu horren erorketa bat, ez? Edo dekadentzia bat dago bere inguruan ere, bai bere baitan eta baita bere inguruan ere. Eta apur bat horri biliko da igerian, bera. Oso zaila izan da Txaniren eleberria hitzez hitz moldatzea. Txaniren novela oso sakona da, konplexua, baina aldi berean hausnarketaz beteta dago. Eta horregatik oso zaila izan da fisikoki ikustea eta irudiak jartzea, ezta. Baina, Marina Parezekin batera idatzituk doia eta konforme gaude emaitzarekin. Txaniren novela oso interesgarria da eta oso potentea da eta faktorei esker hasieratik oso orientatuta egon gara, bai. Pelikula drama da, komedia bateko elementu batzuekin, baina drama, eta esan dudanez, hausnarketaz beteta dago, eta Irune pertsonaiak markatzen du tempoa, ezta? Eta Mirenek primeran egiten du, eta niretzat oso pertsona berezia da, profesionalki eta pertsonalki, eta, hemendik aurrera, ez dakit zer gertatuko den, baina momentuz oso pozik daudi berarekin, bai. Netzako opari handia izan da Txaniren liburua eskura izatea, ze azkenean Txanik dauka personajera bat detaiatuta, 10.000 pekuliaridade aipatzen ditu bereak, eta nik uste dut hori aktore batentzat izugarrizko oparia dela, ez? Ze gure imaginarioa horrela elikatu izatea zoragarria da. Eta era berean, azkenean Davidekin zuzendariarekin ensaiatu dugu asko, hori ez da ohikoa ere audiovisualetan, eta horrek nolabait niri ere aukera eman dit, rodajea hasteko, segurtasun apur batekin, pertsonajea apur bat eraikita, eta horrek dena nik uste dut erraztu egiten duela, eta oso gustora gabiltza lanean, urduri ere tarteka, baina oso konten. Aurreko astean egon nintzen Gernikan, nien nintzen izan inoiz rodaje batean, izan zen hori estenako aldia, eta oso deigarria iruditu zitzaidan, oso kuriosoa polita mundua enuen ezagutzen.
baina gaurko eguna politagoa da, eta da nire herria, Iruneren herria, eta bai, kokapenak novelan, aipatzen ez badut Laudio ere, oso argi dago Laudio dela, adibidez gaur daude rodatzen taberna batean, eta nire novelan neukan taberna buruan, justu zen hori, orduan oso bitxia da, oso kuriosoa eta oso polita. Eleberriak markatu du geografia edo pelikularen atmosfera, ezta? Eta trenbidea, fabrikak edo zubiak pelikulan egongo dira, bai. Eta Laudion ere garrantzitsua da. Saiatu gara hemen grabatzen, baina hemen gaude gaur, baina Gernikan eta Elgoibarren eta Astigarragan egongo gara filmatzen. Zaila izan da justo pelikula osoa Laudion egitea. Oraindik oso gutxi ikusi dute, egia esan. Bakarrik imaginatu eta irudi batzuk ikusi dute, ikusi nituen Gernikan eta oso ez daki sensazio ona utzi zizkidaten, zidaten. Baina tartea ondo eramaten dut nik uste. Eskaini zidaten gidoia irakurtzea, nahiago izan nuen ez irakurtzea, eta kanpotik ikustea. Orduan nago hori kanpotik begira proiektuari, eta oso lasai nago, zeren eta konfidantza osoa daukat jarrita Daviden begiradean, eta Marina Paresek egin zuen lanan ere bai, gidoiarekin, eta ere bai, nik ulertzen dut pelikula eta novela ez dira gauza berbera izan behar. Niri gustatuko litzaidake Los Últimos Romantikosen espiritua errespetatzea eta jasotzea, baina beste leku batera eroango dutela pelikula hori ere bai ondo dakit.